ongi etorri letra galduen errepublika honetara. Gaurkoan bestseller baten egilea dugu gure artean. Gabon. Gabon, bai. Teo oporretara doa. Nork ez du liburu hau etxeko apalen batean. Gai sakonak jorratzen ditu. Ezuk laugarren pasartean diozu, Teok lore bat ikusi du. Nola osatu duzu perpausa borobil hori? Bide luzi izan da, dokumentazio lan asko bihar izan dut, eta pertsona askon laguntza ere, bai, barkatu Jasier hankak lo hartu ziak, eta bai, txingurritu baleki hori da. Bai, jarrai. Bai, esaten izun bezala, badakizu gauza oitako bat idazteko, Bai, Teok lore bat ikusi du. Bueno, zergatik ez bare bat, barraskilo bat, teozentriko egia agian? Asko posten nahi zori galdetzeaz. Nire posten naiz zu posteaz. Bai, hola bilo posten gara. Elkar gaitezen postasunean. Globo zela postu txerea. Bai, lorea, barraskiloa, zalantza ugari neuskanik gara hartan, baina ez, otalorea aukeratu nun, otalorea teosofia teokratikoaren erakusle. Empedokles. Bai. Dagoeneko ezker ipurdia ez dut sentitzen. Txingurrituta. Bai, lokartuta. Zu sentitzea duzu, esaidazu egia. Asko ez detela sentitzen ipurdianik. Teontzirik bai? Bai, teori. Ja. Teopa. Eta zuri ikusentzule, Gabon eta datorren astean berriro hemen izango gaituzue letren errepublika honetan.